Da bada. Ikasle, biginetan. Baina zein da bietatik. Amazon. Ez, izaten dit ez nagola. Amazatu ere. Edo irakasle zen. Ba, Zeratu zure... saiatu naiz eta ez da kargatzen. Ikuset ez da kala. Baina esatu duzu ja klabea. Ez. Esango dizut zen. Irakasle, bale? Hau da irakasle. Irakasle 0. Irakasle 2, 0, 11. Baina, ze baz dituzte. Ez dit eskatzen, klabea. Esaten dit ez, Bueno, ez dut biharko, baina esaten dut igual garin bideoklipan ikusteko zati bat edo. Zaiatu igual, itxaron pizka... Bai, a ver. Acceder. Es que hemen ze izen daka. Ika, no? Tienes cosas ikasle. Ik. Osea, baina mayúskula da? No, minúscula, al principio... Ika. Sleps, ikas entero. Si estás con Ika, es Ikas. Vale, y ya, si sería Ika. No, pero le tengo que decir el nombre de... Aquí, me lo coloco. 10, 2, 46. 10, 2, 46. Punto, Sí, bien, Ikasle. 2, 0, 0. Pero no he encontrado. Bueno, Bai, bestela konektatuko naiz mobilera. Vale, bueno. Egunon, guzti, agorakago gurekin Aitoroña Berra, animazio zinemagile, etorri da bere ibilbidea kontatzeko eta bere sormen prozesua baita, bueno, azaltzeko. Bueno, bat duzue galderaren bat egitea, berak prest dago erantzuteko. Orduan, sin más, zoaz, aurrera. Eskerrik asko Mercedes, eta eskerrik asko idarteri, estiri, nitaz gogoratzearen, olako evento edo txarla batera gonbidatzearen, eta bueno, eta zueri ikustera etortzearen. Bueno, ni sortzaile, grafista, zinemagile, animazio zinemagile, bideogile, baina batez ere hori, animazioan espezializatu naiz, azkeneko urte hauetan. Eta, bueno, kontatuko dizuet, hemen jarri dudan bezala animaziozko bideo eta film laburren ekoizpena buruz izango da txarla hau, batez ere nire ibilbidearekin baliatuz, ez? Eskatzen dizuet, nahi dezutenean edozein galdera egiteko, zen niri azte zait, igual interesgarriak diren gauza batzuk, azte zaizkit eta igual zuek momentu baten galdera bat egin nahi dezute eta aurrera. Vale. Bueno, animazio lanen artean egin ditudan lan edo disiplina edo ez dakit nola deitu formatu ezberdinak inditut, film laburretatik hasita, bideoklipak, kontzertuetarako proiekzioak, musikaletarako proiekzioak, hau da, hoy no me puedo levantar musikala, horregon izan lanean Madrilen, 2012-2013 artean, produkzio oso handia izan zen, eta suertea eukinun, kontaktatu ziaten LinkedInetik, ematen du LinkedInek ez duela funtzionatzen, baina behira, kontaktatu ziaten hortik. Nire lanak ikusi zutuzten eta deitu ziaten Madriletik. Eta gero bideomapinak egin ditut, hau kasualitatez Gasteizko diputazioko fatxada da, ez dakit ezagutzen dezuten Umbra jaialdia, 2 edizio uste egin ditula, izan zen Umbrako zuzendaria da Mekanoko argazki zuzendaria. Osa, argazki ez, argi zuzendaria barkatu. Argi zuzendariak deitu ziten, Carlos Torrijos deitzen da bera,
ibilbide paroa daka, Madrileko ia musikal gehienak bere eskuetatik pasatzen dira, bere enpresatik, Rei León eta guzti hau edanak. Eta berak deitu ziten, bertan Gasteizko Umbra lehenengo jaialdian, instalazio bat, bideo instalazio mapping bat jartzeko, hor buklean egoteko. Eta izan zen, bideo mapping hau izan zen, Gasteizko poetisa batek, poeta batek, indako poema baten inguruan. Aztu zait, zeintzan emakumea, bueno, bera euskerako irakaslea da, eta bueno, hainbat liburu dauzka poesian inguruan, eta bueno, neuk ere amets bat daukat, izena zaukan bere poemak, eta instalazio hori egin. Iragarkiak egin ditut, gero erakutzeko izku baten bat jarriko dut. Gortinak, euskeraz gortina deitzen da, kortinilla esaten zaiona, kortinillak egin ditut, gero ikusiko dezute guk Animadeba da Debako nazioarteko animazio festivala, bertarako egiten hasi nintzen, neuk sortu nuen festivala, eta neuk egin nuen kortinilla. Gero ikusiko dezu, telesailen goiburuak egin ditut, gero erakutzeko dizuet bat, kabezera esaten zaiona, eta hainbat luzemetraietarako animazio sekuentziak, eta, bueno, gauza gehiago egin ditut, euskalduna nahi zenez, makina erramientatik ere lan ugari sortu zaizkit, ezain interesgarriak, baina asko ikasi dut, ulertzen ez ditudan kontzeptuetatik, beste errama batekoa naiz ni. Bueno, azteko hori, Animadebak hitz egin nahi dizuet labur-labur. Animadebak aurten 15 urte ingo ditu, 2008an sortu nuan, horrela kasualitatez esan liteke, ze izan zen Debako udaletxeak nik 23 urte neuzkala eskatu ziten nire ibilbidearen retrospektiba bat egiteko. Eta nik 23 urtekin pentsatuko zuen bez nokala hainbeste lan. Nituen igual pare bat bideoklip eta film labur ez ofizial bat. Orduan, nik eskatu nien udaletxeko kultura teknikariari eta bestei, zinegotziei, jaialdi bat sortzea. Eta nik oso gutxi jakin gabe jaialdietaz, oraindik ez neukan film labur ofizial bat zine jaialdietara juteko, banekin zegola jaialdi bat Anima Basaurin, ja ez dana existitzen. Euskal Herrian bakarra zen animazio jaialdia, eta nik buruan neukan animazioari buruzko mapa, artisten mapa euskalduna, nahiko handia zen, edo desentea. Hortzeuden Balerdi, Isabel Ergera, Bego Bikario, Izibene Azten, ari zen, Izibene Oñederra, ez dakit ezagutzen dezuten, Izibene goi mailako animadora bihurtu da, batez ere atzerrian eman diote nahiko indarra, bere oso animazio berezia egiten dulako, eta personalidade handiko animazioa dalako, sinema jaialdi handietan egon da bera. Eta orduan bai ziren nire erreferente batzuk, Balerdi eta Gregorio Muro, eta hainbat animazio gile. Hortaz nik eskatu nion Debako udaletxeari egiteko animazio jaialdi bat, behintzat erakusteko ikusi ez ziren animazio lanak, euskaldunak zirenak, eta nahiko pioneroak zirenak, baita estatu mailan, Espainia mailan. Hortaz, euskal filmategiakin hitz egin nun, nire 23 urteakin, eta junitzan arutz Donostira, eta haiekin hitz egin da gero, film batzuk oraindik zeluloidean zeuden, digitalizatu gabe, hortaz eskatu nien digitalizatzeko, eta Deban jarriko genitun, 15 film labur inguru,
gero justo estrenatu berri zen La Crisis Carnívora, Pedro Rivero animatzaileana, eta Bego Bikarioren, nire irakasle izan zen Bego Bikarioren, hitzaldi bat, helduentzako animazioari buruz. Eta, bueno, horrela ospatu genuen 2 eguneko jaialdia, horrela hasi izan, batez ere helduentzako animazioa bultzatu nahian hasi izan, naiz eta gero urteekin derrigorrezko iruditu zitzaigun umeentzako animazioa ere sartzea, gainera Euskal Herrian umeentzako animazio asko eginda, helduentzako baino gehiago, luzemetraiak, baita seriak, ETV-entzat, eta bueno. Eta gainera harreman handia daukagu, edo daukat, Lotura Films Donostiko produktorakin umeentzako lan asko egin dituna. Horrela, jungera, 10. ediziora heldu ginen, 10 edizio egin ditun, heldu ginen bertara, eta nik udaletxeari esan nion edo onarte iritsi gera, edo pauso bat emango dugu. Nazioarteko kompetizio bilakatuko dugu. Ze ordura arte mostra bazan. Etzegon saririk, kortinilla saria antolatu genuen, horrela nik urtero ez egiteko kortinillak. Eta 10. urtetik aurrera, udaletxeak baimena eman zigun, dirua eman zigun, 30.000 euro jartzen ditu udaletxeak, eta gure aurrekontua bataz bestekoa da 60.000, aurten saiatuko gera hori igotzen, ze beti gaude nahiko justu, eta bueno, horrela sortu genuen lehenengo nazioarteko lehiaketa, 3 sail ezberdinekin, sail nagusia, ikasleen saila, eta panorama saila, eta luzemetraiak ere bai, baina ez dira kompetizioan sartzen. Eta, bueno, gero urtebeteko atxedena, paroia edo izan zen pandemian urtea, eta ja pasaden irailean ja erabaki genuen egitea hurrengo animadeba, 2021-koa, eta, bueno, ja merchandising daukagu, ETV-ren laguntza daukagu, eta, bueno, nahiko ezaguna gera mundu honetan, Espainia mailan eta baita nazioartean, ze juten gera nazioartera, nesi jaialdira, nesi da nazioarteko jaialdirik indartsuena, Cannes moduko bat da, animazioan, eta, bueno, bertan Euskadiko filmategiak estan badauka, eta bertan egon izan gera gure promozioa egiten. Nazioarteko 1.500 lan inguru jasotzen ditugu urtero, datorren astean jartzen da animadeba 2022ko deialdia martxan, eta, bueno, esan adetonekin, ja indarra hartu degula, eta ja ez dela lehengo animadeba txikia. Ikusteko eta jazteko animazioko nire lanen inguruan hitz egiten, erakutziko dizuet lehenengo kortinilla. Bueno, hori da, lehenengo kortinilla, asmatu berri izan duan pertsonaia bat, logotipoa, bueno, guztia nik iten nuan, nik organizatzen nuan, ez neukan inoren laguntzarik, bueno, dana ordaintzeko garaian udaletxeko teknikaria, zegoen. Eta, bueno, gero ekipoa hunditzen jun zan. Bueno, 10 urte egon ginean udaletxeko teknikaria, beste neska bat, eta ni organizatzen, eta gero, ja, nazioarteko bilakatu zanean ja ekipoa handitu da, eta, bueno, produkzioan jende gehiago dago. Bueno, guztira, 5, aurten 5 izango gera. Nazioarteko bilakatu genunean, bueno, esan behar dut, hor erabili dituzten teknikak, justo ikasi berri neukan After Effects, egin nuen postprodukzio master batean ikasi nuen After Effects,
Hortaz, bueno, dana guztia dago marraztuta Photoshopen, pentsatzen dut, bai, Photoshop erabiliko nuan, garai hartan, eta gero erakutzeko dizuet nire kapen multiplanoen sistema hori erabili nuen hor ere bai, deba irudikatu nuan, nola bai, debako ibaia, eta animatu nituen maskarak erabiltzen After Effectsen. Eta gero nazioarteko hau egiteko, bueno, hemen sartzen gera animazio vektorialean, Illustrator erabiltzen dut hemen, marrazkia ez da nerea, gure diseinatzaile bat daukagu nere horia, oso ona dala, eta berak diseinatu zuan irudi guztia, nere onespenakin eta nerekin eztabaidatzen, eta nik nuen animazio hori dana, Illustratorreko kapa guzti hori danak After Effectsera eraman da, eta maskaren joku bat baita ere. Bale, animadeoa alde batera utzita, hemen jarri dizkizuet fase konkretu batzuk, gehienetan errepikatzen diranak animaziozko ekoizpen baten. Diala, animazioko ekoizpen bat eta baita fikziozko batean ere, baina gauza batzuk konkretuagoa dira animazioan zentratzen dianak. Zera baten ideia bat daukagu, edo ideia bat etorri zaigu enkargoa baldin bada. Gidoia landu behar dugu, batzutan ikusiko dugu nire lanetan, gidoia eman egiten digute, edo gidoia moldatu egin behar dugu. Azten gera erreferenteak bilatzen. Daukagun lan tipo hori ikusita, ze erreferente, edo ze lan egin dira gai horri buruz, ezta? Hortaz, erreferenteak bilatzen ditugu, eta ondoren, kontzeptuen diseinu bat egin behar dugu. Imaginatzen dut ezagutzen dezutela Pinterest web horria, ez? Pinteresten, perfil bat baldin badaukazute, normalean, zijoaz, biltzen, interesatzen zaizkizun marrazki edo argazkiak, horrelako diseinu antzekoak edo biltzen zure proiektua egiteko, ez? Aurrekoan saiatu nintzen begiratzen zerbait interesgarria topatzen nuan zuei horrela erakusteko, eta, ez dut ezerrola interesgarririk aparteko hori bilatu, baina justo ikusi nuan nire kartel bat erabili zutela euren interesetarako, justo azkeneko fin laburran kartela. Hori da alde batetik, oso garrantzitsua, kontzeptu bisualen diseinua pentsatzea, zuen animazio erara edo estilora hurbiltzen diren diseinuak, edota zuen bezeroak eskatzen dizuten estilora. Bezeroak esan aldizu, hau gustatzen zait, animazio estilo hau, eta zu pentsatu aldezu niri ez zaita inbeste gustatzen. Baina, erakutziko diot, beste zerbait, ni komodoago nagoena eta nire estilotik hurbiltzen dena, ea gustatzen zaion, eta horrela zijoaz adosten punto bat zure bezeroa gustora gera dadin, eta zeu ere lan egiteko gustora egon zaitezen. Gero etorriko zen, hori garatuta daukagunean pertsonaien diseinua eta rigina, pertsonaiak nola mugituko dian, pentsatu behar dugu ere nola
eraikiko dugun animazio hori, ze teknika erabiliko dian, hori izango da riginarekin batera eta baita kontzeptu visualen diseinuan. Fondo diseinuakin hasiko gera ere bai, kolore paleta aukeratuko dugu, edo aukeratuko ditugu kolore paleta ezberdinak, gero erakutzeko dizuen nire film laburrean, hainbat kolore paleta ezberdinen probak daude. Storyboarda eraikiko dugu, eta, bueno, gero hitz egingo dut enkargu baten inguruan storyboardak nola funtzionatzen duen. Storyboard hori argi daukagunean, animatika bat sortuko dugu. Badakizute zer dan animatika? Ba hori ez, storyboardaren binetak izango balira bezala, baina mugimendu pixkat gehiago erantziko diegu, beharrezkoak diren mugimenduak, eta batez ere animatika balio digu ikusteko ea zenbat denbora iraungo duen film horrek. Eta ondo etortzen diren alkarrekin plano bat urrengoarekin, eta horrela, eta ea ondo funtzionatzen duen gidoiak planteatutako planoen bidez. Eta ja guzti hori argi daukagula, baina hasiko gera animazioa produzitzen. Animazioan ja lanean jotake. Animazioa lanean hilabeteak edo urteak pasata gero, muntaia eta postproduzioa etorriko da, askotan animazioan postproduzioa animazio produzioakin batera dator, hala ere gero beti daude retokeak, partikula batzuk jarri behar ditugula kearenak edo, beti daude gauza ekstra batzuk. Eta azkenik, izango zen soinu diseinua eta musika. Musika, segurazki, prozesu guztian zehar, konpositorea egiten ariko da musika, nire kasuan, ari naiz kontatzen, nire ibilbidean inguruan, nik beti pasau izan dizkiot musikariari sekuentziak, estenak, bera ere joateko, eta baita nik gustoko ditudan soinu bandak, edo nundik nora nahi dudan izatea, edo ze kolore eukitzea nahi dudan musikak, ezta? Eta soinu diseinua bai, azkeneko kortearekin eman behar diozula diseinatzaileari film laburra. Ezin diozu ezer deskuadratu, esan aldiozu behitu hau ez dakat argi horrela izango dan, berak aparte uzten du sekuentzia hori, ez bai, eta maitzen dezunean, pasatzen duzu berriz, baina azarreak izan ditut korte finala ez emateagatik, ze beretzako soinu diseinatzailearentzat lan doble izan alda. Hemen galderari daukazue, zerbait faltan edo... Ni hasi nintzen bideoklipekin. Hemen jarri ditut bideoklip batzuk egin ditudanak. Gariri egin dizkiot bideoklip asko, Gari musikariari, Ertzainak taldeko bakarlariari gaur egun. Kauta, Gose, Doktor Deseo, eta gehiago inditute, H-Sukarra eta hemen ez daude. Baina asko inditut euskaldunentzat, euskal musikarientzat. Eta izan zen, euskal musikako bideoklipak ez zeuden kalidade honean eginda, hain naiz hitz egiten 2005 urtean. Eta pasatu zen teknologia asko merketu zen, asko estandarizatu eta gure eskuetara iritsi zen nahiko errez digitalizazioa etorri zanean. Orduan, ja falta zitzaiguna izan zen, pixkat imaginazioa eta kreatibitate hori esplotatzea, ez? Eta bai ikusten nuan Euskal Herriko animazio edo bideoklipetan falta hori zegoela, eta nik neukala, gogo asko hori aldatzeko eta euskal musikariei gauza dignoak emateko. Hori pentsatzen nuan, gero egiten nuana beste gauza bada.
Eta egia da, sinitzala horrela, bideoklipak egiten, eta bata bestean atzetik deitzezian talde ezberdinek. Bai, bideoklipak egiteko, eta baita zuzenekoetako proiekzioak egiteko. Oso modan jarri zan, oin ez dakit nola dagoen talde txikietan, baina modan jarri zan atzean proiekzioak eramatearena. Edo zein taldek ja proiekzioak eramate zituen, eta gero egon da olako gainbehera bat horren inguruan, talde handiek bai, estadiotan jotzen dutenak, horiek bai, segitzen dute proiekzioak eramaten eta espektakulo handiak egiten, baina bai egon da talde txikiagotan, ja, albo batera utzi dutela proiekzioak eramateana. Bueno, garik eskatu ziten, lehenengo proiekzioak eramatea, ondoren Doktor Deseok eskatu ziren, Doktor Deseokin 3 jira initun, Kenzazpi etorri zan gero atzetik, Kenzazpikin 2 jira edo initun, eta, bueno, sortzen izkien proiekzioak abesti bakoitzantzat, eta eurak bidaltze ziaten, nola esaten da, musikako zerrenda hori, izen badauka, bueno, abestien zerrenda bialtze ziaben aurretik, eta bueno, beti zagoen abesti berriren bat, eta bueno, horrek emate ziten eri ere azkar baten, astebetean, sortu bernuan bideo berri bat, ez? Azkenean, etzan batzuk bai, baina beste batzuk etzian bideoklip formatuko bideo batzuk, ez zaukaten hainbesteko lana, baina, bueno, bukle batzuk izaten zian, errepikakorrak, eta pixkat inkretxendo kantarekin batera, eta, bueno, oso ondo pasatu nun, jiraieta, baina oso nekagarria izan zan azkenean. Teknika ezberdina daude hemen erabilita, baina, bueno, gaur zentratuko naiz, bueno, galdetu dizkia zuen lanei buruz. Hau, All I Need Is You, ez dakit danok ikusi dezuten, da Libanoko talde batek eskatu ziten bideoklipa, Loop Stage izeneko Libanoko talde bada, hauek ikusi zuten ondoren hitz egingo dudan film laburra, I Said I Will Never Talk About Politics, eta gustatu zitzaien nire estiloa, eta eskatu ziaten bideoklipa egiteko. Bueno, haiekin hainbat bilera eukinitun Skype bidez, abestia pasatu zidaten, maketa bat. Ez zitzaidan asko gustatu abestia, baina bai grupoakin egin nuan sinergia hori, eta bueno, euren rolloa eta gustatu zitzaidan, eta bueno, abestiaren inguruan nik beste idea bat sortu nuen. Abestiak hitz egiten du sensualki maitasunaz, eta horrela, bueno, behartzaitut, eta horrelako kontzeptuak, ez? Eta nik sortu nuana beste gauza bada. Ni sortu nuan Terminator antzeko emakume bat, robota da, likido bihurtzen da, eta bera sikaria da. Osa, jendea hiltzen du diruagatik. Eta berak hil behartzitun musikariak honetan, bideoklip honetan. Bi musikari horiek hil behartzitun, bera bizi da bere senarrarekin, hartz panda badala, eta, bueno, holako historia surrealista bat sortu nuan, eurei gustatu zitzaien ideia, eta ez nien ez da storyboardik erakutsi, bueno, hasierako planoren bat edo beste, eta listo, bueno, aurrera egin nuan, kontu honekin, eta 8 hilabete egon nintzen lan egiten bideoklip honetan. 8 hilabete. Osa, asko da. Ezin da horrela egon bideoklip baten lanean. Hala ere, nik apostu bat egin nuan bideoklip honekin, sortu nahi nuana film labur bat zan, bideoklip formatua eukiko zuan, baina film labur bat, eta nire apostua izan zen, gero festivaletara bidaltzea. Madrilgo eskola bateko animazio historia gileak esan ziten
nahi baldin badezu, nik distribuituko dizut bideoklipa festivaletan, berak asko daki animazioaz, animazio jaialdietaz, eta bera arduratzen da SDIP animazio eskolako filmak distribuitzen, banatzen, munduan zehar, eta esan ziten, nik ingo dizut, doain, eta, bueno, irabazten dituzun sariak era zuretzat, eta, bueno, eta ba oso ondo. Eta berak eman ziten oso lan handia da, gero ikusiko dugu banatze prozesua, baina lan handia da. Eta, bueno, sari batzuk eraman zitun. Adibidez, MTVk izendatu zuen Espainiako bideokliponena urte hartan, eta hasi izan jartzen MTVn bideoklipa urte oso baten, saria zan hori, eta dirua ez dakizen bat diru zan. Eta ni oso MTV fan izan naiz, MTV bilakera handia eukidu urteetan, musikan zentratzen ni ari naizizketan fan naizela MTVn astapenetan, larogei eta garren hamarkadan. Ze asko eman dit MTVk, zine zuzendari asko egon dira hor bideoklipak iten teknikaz berdinak, Michel Gondry, Chris Cunningham, pila bat, gauza interesgarriak indituztenak eta esperimentatu dutenak eta ondoren pasadianak zinemara eta ere gauza oso onak egin dituztenak. Hortaz, ilusio berezia intziten MTV negotea eta bueno, erabilitako teknikak, nebadezue jarriko dut, hau gerora sare sozialetarako egin nuan komiki bat pertsonaia hauen inguruan, zen ni komikitik nator, ni animazioan hasi aurretik arte derretan topatu nuala animazio mundu hau, Bilboko arte derretan, ez nuen sekula pentsatuko Bilboko arte derretan horrelako zerbait egingo zanik, eta Bego Bikariok erakutsi ziten animazioa, eta hor sartu nintzen mundu honetan, baina aurretik komikitik netorren, eta, hobi bezala izan ditut komikiak, eta komikia hau sortu nuen pertsonaia hauekin, eta da, bideoklipean azaltzen ez diren sekuentzia batzuk. Eta, hau zan sare sozialetarako. Jarriko dut fondoan, hau, nebe zuet volumena jaitsi honena? Erabilitako teknikak dira Krita beti erabiltzen dut, Krita software librea da. Asko pentsatzen dute ezin da? Eske, hemendik ezin dut jaitsi, ez dituzten. Asko pentsatzen dute Kritak ez daukala beste software daukaten indar hori edo kapazitate hori. Ez zaiten zuten, hurbiltzen ez. Edo gelditzen dut, bestela. Asko pentsatzen dute hori, Kritak ez daukala kapazitate hori olako produzio bat sortzeko, egia da behar dela ordenagailu batzuk desenteak, baina nik uste gaur egungo edozein ordenagailuk badaukala kapazitatea mantentzeko kritak behar duna, ez? Behar duen indarra. Pentsatu behar dugu, kritak ez dula funtzionatzen karpetetatik hartzen informazioa, baizik eta kritan bolkatzen desun guztia proiektu hortan konprimituta dago beti. Orduan, indar doble egin behar du. Ez du funtzionatzen proxy batetik edo After Effects eta Premiere eta hoiedanak funtzionatzen dute informazioa hartzen beti karpetetatik eta horrela proiektua bera arina da. Kritana ez. Kritana marrazki eta kapa guztiak bertan daude. Kritan ezin dezu ere sekuentzia oso luzeak egin. Nik iten detena da puzzle gisa funtzionatzen dut, sekuentzia txikiak egin eta gero batzen nijoa Premieren edo Afteren. Nire kasuan Afteren batzen ditut guztiak. Eta hemen
indetena da, kapetan, marraztu, pertsonaiak alde batetik, fondoa beste alde batetik, eta guztia After Effectsen juntau. Dana, kritan dago bai marraztuta eta margotuta. After da, beste erraminta bat, guztia montatzeko, ez? Aprobetxatzen dut desenfoke horiek egiteko Afterren hori bai. Eta kamera mugimenduak. Guzti horiek, raia sinetiko horiek eta ondak eta guzti hori dago kritan eginda. Eta dana bukleak dira, bukleak errepikatzen. Eta hauek kamera mugimenduak Afterrenak, kamera mugimendu suabeak. Hemen giro hori benetako 3D bat dago inda atzetik. 3D baten diseinua dago inda Cinema 4D programan. Eta ondoren rotoskopiatuta gainetik eta nire trazoa jarrita. Eta berdina orain ikusiko duzuen autoan. Auto bat dago diseinatuta. BMW zar bat. Hau, lauden, iruden, Cinema lauden diseinatuta. Baina gero gainetik margotuta trazoa. Eta argi efektu hori edanak eta dira After Effectseko brillo batzuk eta oso errez jartzen dianak eta hemen dantza bat dago rotoskopiatuta. Benetako dantza bat rotoskopiatuta eta nire pertsonaiak jarrita bertan. Hori Afterreko efektu bada laukitxoena. Hemen ikusten duguna da, igual After Effectsen daukatela esperientzia asko. Eta orduan, nik erabiltzen duten, After Effects oso ilimitatua da, infinito gauza egin leizke After Effectsen. Bai, animazio aldetik, fikziorako efektuak, edo zer gauza alda After Effectsen egin. Hori bai, beti erabiltzen dutena da, 3D espazio bat, After Effectsek ematen dizu 3D espazio faltzu bat, esango genuke, After Effectsen, ez dakit azkeneko bertziotan igual ja irudea sartu du, beti eukidu gogo hori sartzeko irudea, baina beti azkenean ibili da jokatzen beste software batzukin. Cinema 4Dekin erlazio ona dauka, Cinema 4Deko gauzak esportatu alde dituzu eta bertan ireki aldatu efektu batzuk eta gero bueltatu, sinergia ona dauka. Baina nik hori egiten dut, espazio virtual horretan jarri, espazio faltzu, irude faltzu horretan jarri nire kapak, eta gero bueltatu, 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 eta gero bueltatu,
ikusiko dezute gero adibidean, eta kamera bat jarri, eta kamera mugimendu horrekin, bueno, hartzen du kriston profesionaltasuna, eta mugimendu guzti horiek zuk lantzen dituzunak, gelditzen dira, bueno, oso ondo. Ikusten dezute, trabelinak eta funtzionatzen du oso ondo. Bueno, hori, bideoklip baten enkarguan inguruan. Bueno, ez dut esan, baina eukidituten bideoklip gehienetan, bueno, guztietan esango nuke, oso libre utzi diate, nik nahi detena egin dut, atzo beste enkargu bat eukinuan ez dut onartu, ez dakat demorarik, baina esan zian, libre uste izut, zu nahi desuna, nahi desunean, eta ez dakit, bueno, oso, konfiantza asko eman diate, sorte hori eukidet, eta nahi detena egin dut beti. Kasu honetan ez, hau da, Sergio Ramos futbol jokalarian dokumentalerako egin nuan goiburua edo kabezera. Amazon Prime plataformarentzat. Hemen ikuste ditugu bi storyboard ezberdin, honekin hasi ginen, storyboard dau, produktora amerikarra da, Love Productions, eta eskatu ziaten animazio bat egiteko kabezerarako. Nahi zuten izan zen, hasiera baten, bueno, ideiak indatoz, nahiko ideia garbia zen, bueno, juntau ginen Madrilgo kafeteria baten, eta esan ziaten, bueno, Sergio Ramos dauzka tatuaje pila bat, eta nahi ditugu animatu. Oso kontzeptu simplea, nik uste ikusi dana ere bai, ez? Tatuajeak bizia hartzen dutela, eta erakutsi zizkiaten argazki batzuk, ez naiz oso Sergio Ramos alea, orduan, ez dakit nik, bere bizkarra nola dan, ez nekin. Eta, orduan argazki batzuk erakutsi zizkiaten, eta posible dezu hauin, eta esan nion, bai, jarriko naiz, ez dut sekula egin, bueno, sekula ez da esan behar, ez dakit edo, bai, ingo dut. Azkenean jartzen zera eta iten dezu, edo aurkituko dezu modu bat. Eta oso apurauta baldin bazaude, esaten dezu, bitu sentitzen dut. Baina, ez zait pasau. Hortaz, hori, bueno, esantzia ben, azaldu behar da Cibeles, azaldu behar da Sergio Ramosen museoa, bueno, ez dakit, museoa zen, bueno, esposizio bat zeukan jarrita Real Madrideko museoan, oza, dagoela Bernabeun, eta bere botak eta olako txorra da daude, eta esantzia den, gauza horiek azaldu berdia, elementu horiek, bale, oso ondo, eta gero azaldu berda Pilar Rubio ere bai, baina horiek juntzian gauzatxo horiek gehitzen, eta hasiera baten inionaz izan zen hartu interneteko argazki bat, konturatu naiz daudela pila bat argazki Sergio Ramosen bizkarranak, eta hartu nuen argazki bat eta animatu nuen. Eta, bale, oso ondo gustatu zaigu, bale, bueno, aurrera. Orduan, aurrera horretan, ja, storyboard bat presentatu berdiezu, storyboard hori firmatu inberdute, sinatu inberdute, ados daudela esaten, eta ja animazio produzioa azten da. Sinatzeraino lehenengo storyboarda pasatu zian buelta asko eman genitun haiek eta bainik. Haiek pasatzen ziaten, hau gustatu zaigu, neri ez, nik horrela ingo nuke. Bale, gustatu zaigu ere. Eta horrela adosten zigoaz. Sinatzen dezun momentutik aurrera, produkzio hori iten azten zea, eta gero aldaketak baldin badaude, aparte kobratu berdia. Hori argi lagatzen da, hasieratik. Ze animazioan, ez da, derrepente, grabatzen dugu beste zerbait, eta, bueno, fikzioan ere, grabatzeko ere, beste muntaia batin berda, eta horrek kosto badaka. Berdin gertatzen da animazioan, niri ezin dit esan, hola, derrepente, saldian marraztu dezun hori ez dugu, nahi. Eta nik zein berdet, saldian marraztu deten hori pasatu detela astebete lanean, azkenean autonomo nintzen orduan,
ja enaiz. Bueno, baina 12 urte egon nintzen autonomo bezala, eta, bueno, ezin naiz kexatu. Eta hala ere, eduki ditut horrelako mobidak, produktora batzukin, ikasten ju naiz, sinatzen, eta gero, exigitzen beste lan horren dirua ere, bai. Osa, ekstra horiek exigitzen. Osa, azkenean gure denbora da, eta animazioan denbora asko ematen dugu. Hortaz, bueno, hau edia lehenengo horriak, hau da bat, storyboard bat, eta hau da azkena. Hau ebien artean aldaketa desente egontzian, eta hori aparte kobratu nuan, eta azkenera iristeko ere aparte kobratu nuan. Bueno, prozesua izan zen, Sergio Ramosen gana, Sergio etorri zan gure gana, nire bila etorri zian furgoneta baten, hartu ziaben, ez nekien inoran joan, ematezuan dana sekretismo bazan, etzakin inork dokumental hau ingozanik, telebistan lan egiten baldin badizue konturatuko zeate nola funtzionatzen duan, dana da sekretismo gaur egun behintzat, kompetentzia asko daude, Amazon, Netflix, HBO, Movistar Plus, dana Telecinco ere dago sartuta, osea, dana da sekretismoa, ez dakizu ze dokumentale hongo dian, lagun asko dazkat, olako proiektuetan lanean, bueno, asko, 5 edo. Eta badakizu daudela nun baiten, orain dakat lagun bat Abu Dhabin, baina ez dakitze aidan grabatzen. Oso ondo ahi omen da pasatzen, baina... Eta hori, ez dizue kontatzen, eta nik ere ezin nun, klausulo bat firmatu nun, ezin nula hitz egin ezer honetaz. Hala ere, ni familiari eta kontatzen nian. Hori, Sergio Ramos etorri zan, olako Boadillako nabe industrial batera, eta, bueno, han grabatu nuan, kamera batekin grabatu nuan, bizkar guztia hartu nion fotogramak argazkiak, eta baita bideoak, oso jatorra, bera, eta horrela hasi nintzen produkzioan. Bidali nion lehenengo sekuentziak, gustatu zitzaien, jarriko dizuet, ez daka soinurik, ondoren sonorizatu zen, baina hau da lehen bertzioa, eta bueno, holako lehenengo initun tintan mobi daue, gauza asko kenduzian hortik ere bai, hau izan zen lehenengo saiakera. Nik, hasieran esan ziaten nahi zutela bizia hartzea, baina ez, esan ziaten azan nola sortze zen tatuajia. Eta bueno, nahi zutena zan, erakutze ziaten adibidea zan, Aja taldearen Take On Me bideoklip ezaguna, rotoskopia dala guztia, eta bueno, txuria, eta hori asko gustatzen zitzaien, eta horren antzeko zerbait sortzea nahi zuten. Bueno, azkenean, aldatu zuten Love Productions Los Angeleseko bi toki ezberdinetan iten dutelan Inglaterran eta Los Angelesen, Londresen eta Los Angelesen, aldatu zuten gerente berria sartu zen, eta gerente berriak esan zuan, aldatu behar da kapituloa, eta kapituloakin batera kabezera. Orduan, pentsatuko zuen ere disgustoa, ze beste lan batzuk zain askan, eta beste hilabete bat pasau bernuan gauza berriak animatzen. Eta hau izan zen azkeneko bertzioa, berak tatuaje berri batzuk inzitun dokumental horretarako, eta tatuaje horiek animatzeko eskatu ziaten, ez dakize, bueno. Hau da, ez dakit azken bertzioa da, baina gero intziaten, saturatu ziaten pila bat kolorea,
animazio nabardura batzuk galdu zian, hor disgustu hartu nuan, ze hori, azkenean kolorea emateakoan guztiari, irudi realari eta kapitulo guztiari, nire animazioko hori, tekstura galdu zuan. Saturazio horrekin tekstura galdu zuan, da hor pena asko hartu nuan. Bueno, Emmy sarietan egontzan, kabezera, nominatuta, ez nun irabazi, baina izan zen sorpresa. Sekula etzea imaginatuko Emmy sarietan nominatuko zaituztenik, eta ez ziaten gonbidatu ere egin, txaskenean zen produktora juntzan sari banaketara, irabazi zituen Emmy batzuk, ez dakit ze sailetan, baina ilusio berezia intziten Emmyetara. Vale, hau Sergio Ramosen enkarguari buruz. Gero, enkargu asko euki ditut, baina hainaiz jartzen horrela mantentzen deten storyboardak eta horrela ikusi ditutenak disko gogorretan, hoiek ekarri dizkizuet. Hau da, Aire de Milagro izeneko ardo batzuk inzituzten, Bibanko familia, igual sonatzen dizue, Bibanko ardogile batzuk dira, familia bat, nahiko ezagunak eta nahiko ardo ona iten dutenak, eta hauek erosi zuten Milagro Nafarroako herri bateko finka bat, eta ardo batzuk, ardo linea bat, edo ez dakit nola esaten den, ardo linea bat sortu zuten, ardo beltza, txuria, gorria. Eta, bueno, eskatu zian nik lan asko egin dudan produktora batek, Pixel izena du, igual ezagun egite zaizu ez, lan asko hartzen du, bai ETV, bueno, lan asko egiten du Pixel produktorak, zuzenekoak, bueno, de todo. Eta, bueno, ez daukate animadorerik, bueno, ni dakitela espaldi badute orain kontratatu, espaldi ez diate deitu, baina lehen lan asko egiten nuan Pixelentzat, eta deitu ziaten, interesatzen zitzaidan proiektu hau, nahi zutela animaziozko minutu batzuk non esplikatzen den ardo hauek zertan datzan, nahi zuten olako evento bat sortu Milagroko finka horretan gonbidatu BIP-ekin eta jarriko zuten bideoa eta egongo zan olako hitzaldi bat, ez ziaten horrera ere gonbidatu. Eta hortarako hasi nintzen hau diseinatzen. Bialdu ziaten gidoi bat, gidoi Bozenov, Bozenovak esango zuen gidoia, ez ikusi nahi zutenaren gidoia. Orduan nik Bozenov hortan entzutezanakin planteatu nien olako storyboard bat. Igual, aterako naiz eta bilatuko dut storyboarda. Ez dituzten arratoia ara juten, bueno, ez dakit ikusten dan oso txikian igual, ez? A ber, gehituko dut. Orain hobeto, bueno. Bueno, storyboardan azaltzen da hegazti bat, azkenean investigazio bat inberda horrelako lan bat bidaltzen dizuenean. Azten zera horko herri hortako espezieak eta ikusten. Naukan informazio bakarra zan, oso aizetsua dala zonalde hori. Aire de Milagro horregatik aire hori. Eta beste informazio bat naukana zan, nahi zutela ikur bezala erabili, simbolo bezala, diente de leon, ez dakit nola dan euskeraz. Landare hori putzegin eta desegiten dan hori, hasiak botatzen dituna. Diente de leon da bere izen, ez dakit zientifikoa, igual ez da zientifikoa, baina bai, erabiltzen dana. Bueno, hori izan simbolo bat nahi zutena egotea. Bueno, begiratu nuan pixka bat, finka nontzegoen, dana internetez, ez nintzen bertara hurbildu. Eta Milagro herriari buruz ere begiratu nuan, eta bueno,
nahiko forma berezia dauka, forma berezia baino, ez dakit, ikur bezala Milagro herriaren skylinea, edo ez dakit nola, skyline erabiltzen da hirietan, baina eta, bueno, txori bat, egin nuan plano zenital batean, bertako lursailak azpian ditula, eta plano honetatik, plano zenital batetik, pasatzen da plano normalera, jazta zenitala, frontala, eta zuaitz artetik Milagroko finka hau azaltzen da. Hemen, storyboard honetan ez da azaltzen, esan dizueten Milagroen skylinea, baina bideoan orain erakutzeko dizuet baietz. Hemen ez da oso ondo ikusten, baina Diente de Leon lora horiek dira, ez da ikusten igual fondoak inazten dalako. Aizea ikusten da, nabaritzen da, eta hasi horret, Diente de Leon horrek botatzen duen hasia jarraitzen du, maaztira heldu arte, eta maaztian nahi zuten bibanko familia horri garrantzia eman, eta familia saltzen da atzean, danak asmatuta pertsonaiak, baina nahi zioten familia izate horri garrantzia eman. Ondoren, ostro horietako baten sartzen da kamera, esan behar da, plano sekuentzia badala, ez dagoela mosketarik. Oso plano sekuentzia salea naiz, hori ikusiko dezute lan batzutan. Kamera hurbiltzen da ostora, eta ostoa bide bat bilakatzen da, bide horretan saldi badago, nez goratzen nola esaten den, lurra arrotzen, gero hor azteko landareak eta azteko, o maazti bat sortzeko, eta emakume bat bizikletan, hor mahatza biltzen, eta bar. Hasiera baten egin nuena izan zen, traktore bat, baina esan ziaten oso ekologista nahi zutela izatea, oso bukolikoa eta kentzeko traktorea. Eta traktorea errezago zan, azkenean jartzen zenun After Effectsen mugitzen alde batetik bestera, eta listo. Baina ez. Mahatzera sartzen da, eta ekologista zea honekin, eskatu ziaten ebai eoliko bat egiteko, eta eta horrela, txintxin egiten dugu parejak, eta listo. Hartu ziaten, sinatu genuen, eta aurrera. Hau da, referentzi lehen aipatu dutan kontzeptu bisualen bilketa hori, ez? Hau da, Milagroko herri hori, eta, begiratu nuan, azkenean, zu ez zaude arlo horretan ez jakinazea, orduan, egin berdezuna da, artxiboan begiratu interneten, eta zer egindan, ez, kontu hortan, eta ze argazki dauden, eta begiratu landare motak, eta ze espezie dauden, azaltzen dan txorien izgoratzen, baina hango txori bada, eta horrela, ikusi pixka bat zu nondik nora jungo zean. Azten zea kolore paleta erabakitzen, probak egiten, eta nola mugitzen den Diente de Leon horietako bat. Eta hori, YouTubetik deskargatzen bideoak, eta ez nola mugitzen dian, dokumentazio lana egiten. Epa. Hauek, hemen jarri nuan bozen oforretan esaten zian hitzak, eta pixka bat bialdu nio ben, gustatzen zitzaien kolore paleta, eta asuntoa zan,
neri eskatu ziten Pixel produktora lan hau egiteko, baina kate bat zan. Pixel produktorari eskatu zion, nola deitzen dira enpresa hauek, gidoia arduratzen dian enpresa, baina ez gidoia bakarrik, kanpaina osoataz arduratzen dianak. Osea, enpresa honek kaja batzuk ere egin zituen kanpaina horretarako ardoiek saltzeko, eta zan kanpaina publizitario borobil bat. Ez dakit nola ditzen zaien, enpresa horiei, izen badaka. Haiek ez daukate bakarrik dia garunak, ez daukate produzio lanik, langilerik, dia, igual, 4 pertsona erabakitzen dutenak, produktora oneri deituko diogu, lan hauiteko produktora oneri diseinatzeko pakajina. Total, nire diseinuak erabili zituzten baita kajetarako eta bar. Eta ez nuan kobratu hori. Ez nun kobratu. Eta hor izan zen, ez nire fallo bat, baizik eta hor zintzo portatu nintzen, da esan nioen, ez zaite zer kostatzen, hauek usten dizut, baina gero ikusi dut jendeak ez dula horrela eta hola usten horlako lanak. Neri ez zidaten asko kostatzen, azkenean, moldatzea nire diseinuak kaja horietara eta tarjeta batzuk sortzea hori zitaten kostatzen, egun erdiko lan bat izango zen, baina jendeak oso ondo kobratzen du gauza horiek. Eta, ez nun pena euki, baina esaten duzu, hau ingo dio bet, gero beste favore bat ingo diate haiek, nahiz eta ez dian heltzen sekula favore horiek. Eta, berriz ingo banu, igual kobratuko nuke, ez dakit. Eta hori, eta jarriko dizuet bideoa nola gelditu zen. Ze, uste, ja kendu dutela YouTubetik, hau ahotz eta guzti nik deskargatu nuan. Finca Milagros se enclava en un paraje singular del valle alto del río Ebro. Un terroir de gran personalidad, marcado por los fuertes aires que soplan casi todo el año y por la rica biodiversidad autóctona. En Milagro, al viento se le llama aire. Un aire que sopla durante todo el año y que representa una forma de hacer, mágica, emocionante, familiar, sostenible e innovadora. Un flechazo fue el causante de que la familia de Banco adquiriera en 2003 esta finca y viña. Su pasión por la cultura del vino, avalada por 100 años de historia, llevó a la familia Vivanco a ver en este enclave una gran oportunidad, transformando un viñedo de cultivo estándar en otro más equilibrado, con cultivo ecológico y máximo compromiso con el medio ambiente. Con proyectos que apuestan por la viticultura ecológica, el uso de la energía 100% verde o la mejora del ecosistema. De esta filosofía nace un vino ecológico de calidad, fresco para amantes de lo auténtico. Aire de Milagro es el resultado de nuestra obsesión porque el vino sepa verdaderamente a la tierra de la que nace. Escuchar para no olvidar. Aire de Milagro. Hau izango zen emaitza. YouTubetik etxin nuan, hau, ez ziaten eman amaierako bertzioa musikakin eta dan, eta behin horrela jarri nintzen begiraten, berda, zerbait onena, eta ikusi nuan hau zegoela, eta deskargatu nuan, eta ja, ez dago, beste baten saiatu nintzen, eta kendu zuten. Epa. Moztaki galderari dakazuten, honi buruz. Soinua eta irudiak sinkronizatzeko prozesua zein da? Kasu honetan nik ez nun zerrin, ni soinuan oso lan gutxin ditut, igual nire gauza batzuri jarri diabet soinua, grabatu ditut, baina nik pasatzen diet azkeneko kortea eta eurak sonorizatzen dute. Askotan ez, behin edo bitan edo eskatu diate
Soinua zu arduratuko zea? Osea, aurrekontuan barruan jartzen diguzu? Ez, hori zuen kontu, soinua kostatzen da ere, Osea, soinu on bat jartzea. Honek azkenean dakana da efektoren batzuk, artxiboko efektuak, interneten, bueno, justo enpresa honek, Pixelek, lizentziak ordaintzen ditu olako kalitatezko soinu artxiboak deskargatzeko, baina gero daude soinu artxibo libreak ere badaude. Eta, pelikularen tituluan orduan saltzeko, ez duzu erabiltzen banda sonoraren bat edo? Zer erabiltzeko? Ritmoa. Planoen artean. Ez. Osa, ni neuk... Ez. Osa, bideoklipetarako noski. Baina, osa, no me baso en una música. Osa, hau dago inda zerotik. Osa, ez nune... Gaina ez nintzen imaginatzen ez da ze musika jarriko zioten. Bai bidali zizkiatela ja maituta, aber ze musikakin ikusten duan, bi edo hiru ezberdin, musika ezberdin, libre de derechos, edo, bueno, erositen dute, Osa, nahiz eta egon lizentzia horiek euki, erosten dute nahi izan eskero, baina nahiko merke. Lehen kuota bat ordaintzen dute, ezagitan urtean edo hilabetean web horregatik, eta gero gauza konkretuak gotzen dituzte kompositoreek eta gauzako horra, eta daude filtroekin lasaiak, ez dakize, eta topatzen dituzu oso melodikoak, eta hau eta beste hiru erakutsi zizkiaten, eta esan nioen, igual honekin gelditzen da ondo, eta bueno, aukeratu zuten. Baina bestela osan nik ez dut musikakin ez dut. Normalean egiten dut zure lana eta gero haiek egokitzen dute soinuak zure lanera, doztuk egokitzen duzu lana. Ez funtzionatzen du, jartzen duzu soinua eta ja funtziona. Bai, ez dago egiten dutena, bai, horrek daude haize soinuak batzutan, hori dira artxibotik hartu eta jarri hor, eta bai, oso erreza da animaziora gauzak egokitzea, bueno, eta fikziora ere, bai. Olako haize zaratak eta ondo gelditzen da. Gaine, ez dago soinua hain kurratuta hemen, ez dago, gero erakutzeko izuet nire film laburra, hor bai dago diseinu lan zoragarria inda. Gainera daude foleiak grabatuta, soinu bakoitza dago grabatuta, hemen danadi artxiboko soinua. Bale, beste enkargu bat erakutzeko izuet, enkargu hau da makina herramienta bienalerako, nazioarteko bienalerako, inuan, Ibermática enpresantzat. Aurreko lana ikusi duguna da kritan egindako animazioa, dana JPG-ak dira, eta kasu honetan Illustratorren indako animazio vektoriala da. Oso ezberdina, ikusiko dizuet kontrastea. Bueno, hasteko erakutzeko dizuet aurretik inda zeukaten bideoa. Gidoi batekin eta aurretik inda zegoen motion graphics bideo bat aurreko bienalerako eta nahi zutena zen hobetu eta gero bideo hau egongo zen stand batean, pantalla gigante batean jarrita behin eta berriro. Bau da pasatu zidatena. Galdera kontzeptu asko, nikuta ez zer ulertzen.
olako estetika basikoakin, eta daude kontzeptu batzuk, ez dakitena zertaz dihoa zen. Eta inuan asan, interneten begiratu, baina, jartzen dituzu hitzoiek, ez dakizea analytics eta jartzen zituen hoiek, eta, azaltzen dizkizu mila gauza, area ezberdinetan, eta, pentsatu nuen, hauek ibermatikakoak emango dio soportea Euskal Herriko enpresa askori. Tartean nire anai arreben enpreseri igual, edo antzeko batzuk emango diote. Arrebari deitu nion, eta esan nion, zu badakizu kontzeptu hauetaz, bera arduratzen da administrazioaz eta horrela, eta esan ziten, guk ibermatikakin lan ingenun. Pasau nion eskema bat kontzeptu hauedanakin, eta esan ziten, hau da, bale. Ze aldetin, honekin, eta, inbernuan kontzeptu horiek danak, grafismo batera pasa. Imaginazio pixkat erabili, eta hemen azaltzen dian, hau da eskema bat azkenean, hau erabili zuten, baina hau da, zerrez, eta gaina motion graphics bezala oso tristea da. Ez dauka, oso basikoa, eta buelta bat eman behar nion, orain ikusten den nire bideoa ere, eta urtiak pasadia, Eta, arrebakin horrela izketan, eta, hau iten baldin badet, ondo, ulertzen da, eta, esate izut, nahiz eta berak azaldu kontzeptu horien asuntua, ala ere, ez dakit, nire animazioakin hori ondo azaltzen deten. Orduan, berak ez bai, hori da, eta, sortu nuan, zan dizuet, Illustratorren indako irudia dia, eta After Effectsen animatuta. Ez daka musikarik, oaindik, gero jarri zitzaion musika. Eta, ez da nik normalean egiten duten animazio tipoa, nik normalean ez dut vektoriala erabiltzen, baina hori, musika batekin zijoan, ez dakit honek bozenov, ez zun izango bozenov. Igual bai zituen kartela gehiago. Lan iteko modua vektorialean ezberdina da, bazkenean ia kapa guztiak sortu berdituzu Illustratorren, ez dakit lan egin dezuten Illustratorren, beste mundo bada. Illustratorretik eramaten dituzu After Effectsera, eta After Effectsen esan berdiozu konvertir en kapa vektorial. Eta iten dizuna da, vektorizatu, eta hor ja badakizu ampliatu eskero, ez dula kalitatea galtzen, eta hori guztia. Funtzionatzen dute, maskarak izango balira bezala After Effectsen. Bai. Zertan oinarritzen zara erabakitzeko proiektu batean ilustrazio vektoriala edo mapa de pixel erabiliko? Bai. Hau lan hau zan sofistikatuagoa eta ja haiek erakutsi ziaten bertzio hori zan ja vektorial, animazio vektoriala, motion graphics animazioa. Orduan, ni pentsatzen nuen hori nahi zutela eta ez animazio artistikoago bat. Horregatik bakarrik, normalean nigana jotzen baldin badute, da zerbait artistikoagoa nahi dutelako. Kasu honetan, ja lan egiten nuan enpresa honek ezagutzen nindun, eta esan zian, azkenean egokitzeko ez, nire animazioa honetara galdetu ziten al nuanin, eta justo nentorren BBV-an lan egitetik. BBV-ak kontratatu ziten 2 urtez egon nintzen, BBVA Madrilgo zentralean lanean. BBVak dauka area bat, contents area deitzen dela, area de contenidos, eta
eta, bueno, da, kriston sala handia, redakzio bat bezala oso handia, eta hor, egiten dituzte publizidadeak eta horrela, baina da interno, barruan gelditzen da, ez da telebistarako publizidadea, izan dute, baina oso gutxi. Dana hor sortzen dan guztia da, euren langilei bidaltzeko publizidateko mailinetan, eta ez zeate imaginatzen ze dirutza uzten duten proiektu horietan, baina dirutzak, eta hor egon nintzen, bi kanpainatan edo, eta kanpaina batzan smartphoneetarako BBVan aplikazio ezberdinak, Bizum eta holakoak, Contactless, ez dakize, hoiek azaltze zituzten tutorialak zian, eta zian estilo honetan. Eta justo, negon, hortik atera berri, eta esaten nuen, ingo dio bet, etorri zitzaiten oso ondo. Justo, esku hartu nion horrelako animazioari, eta esan nioen, bitu, eta gainan askan personaia batzuk eta indaia. Pixkat aldatu eta listo. Eta hau azkarrago iten dut, animazio tradizionala baino, desentez azkarrago. Eta hori BBVan kontratatu nahi ninduten, nigo nintzen autonomo bezala, eta kontratatu nahi ninduten fijo, animazio area hori, zan kontentzarea eta gero bertan departamentu bat zagoen animazioana. Ni heldu nintzanean ez egon oso garatuta oraindik, baina ikuste zuten hor posibilitate handiak zeudela eta egon bertzala indartuta espazio hori. Eta eskaini ziaten horko enkargaua izatean ni animazioko gero langileak edukiko nituen. Eta hainbat bilera egin nituen, baina ez nintzen ikusten hor, ordu asko sartzen zituzten, eta iten zian gauzak etzian oso interesgarriak. Bueno, hau justo tutorialena nahiko divertigarria izan zen, baina beste guztia azkenean politikoen txarla asko entzun berzian, txarla horiek laburtu, etzian gauza interesgarriak, eta gainera modu internoan mugitzen zen kontenidua zen, soldata ona zen eskaini ziatena, incentibo asko zauden, horrek pixkat erakartzen nindun, baina, klaro, ostiraletan berandu ertetzeana, igual Euskal Herrira etortzeko denboraik ez, azkenean planteatu nintzen, familiak esaten ziten hartu, soldata ona da, ez dakize, baina ez ziten konbentzitzen. Eta gaina ikusten nuen, ez zagoela rollo oso ona, enpresan, batak utzi, besteak ez dakize, horrela, eta gero alkarri gaizki ezaka, eta nian berria, eta a mi que me dices, a mi que me cuentas. Eta hori, ez zagoan giro ona. Orduan, inien asan kontraoferta bat, eskatzen diru gehiago, banakian ez esango ziatela, eta horrela, agur. Eta ez esan ziaten. Eta ernitzan da mutu, ze gero badakit langile batzuk utzi dutela, beste enpresa bat montatu, eta, eszedentziak hartu dituzte, eta horrela. Bueno, hori, horrela erabaki nuan modu honetara itia. Epa, beti iten dut iguala. Vale. Bueno, hau izan da beste lan bat, azkeneko Gari musikariak induan bideoklipa, justo pasatu nio Mercedes eta esan ziten, interesa dute bideoklip honen inguruan, Garik beti libre uzten dit, egin nahi desuna, justo Arte Ederretan irakasten, hasi ez, urte eta erdi edo jungo nintzen, Arte Ederretan irakaslenago orain, animazio erakusten eta audiovisualak, eta aprobetxaten nuen, bertan makinaria nahiko ona dago gaur egun, nik ikasi nuen oin dela 12 urte bertan, eta ez geneukan ezer. Eta orain gaude, fakultadea ez dakit egon zaten bertan, baina fakultadea bitan dago banatuta, baten ematen dira eskultura, pintura eta genero klasikoak, eta gero dago beste baten zaharberritze eta ikusentzunezko edifizioa,
bigarren edifizioan, eta hor plato handi bat dago, eta bertan pentsatu nuen grabatzea Garin bideoklip hau. Kantan asko zentratu gabe, nire ustez Maitasun kanta bada, ez dut Garikin hitz egin hortaz, baina kantan asko zentratu gabe, pentsatu nuen zerbait artistikoa egiteko, eta ez dakit ezagutzen dezuten Fluxus mugimendua, mugimendu horri keinu bat egiteko, naiz eta igual ez dakazen zer ikusirik azkeneko emaitzak. Baina, Fluxus mugimendua izan zen mugimendu transgresore bat, non kontenidoa eta dena zagon soberan, pixkat kaotikoa zan mugimendu hori, nola esaten da, espontaneitate asko duen mugimendu bat, gauza oso bereziak egitezian, eta bat zan, ahaztu zaitela egilaren izena, Joko Ono berak instalazio eta arte performance ugari entzitun mugimendu horrekin, baina ni fijatu nintzen bideo batean, zala tipo bat, ez dakit inglesa da alemana dan, bueltaka horrela, plato baten inguruan, bueltak ematen, eta ez da beste zer gertatzen. Eta, nahiko konsagratua dago, edo egon da artista hori, ez da bizi. Ez dakit, izan alda, ez da nez goratzen, izan alda. Gero eskultorea eta da, ez? Bai. Hori inzuan bideo arte bezala, hori dakalan hori, baina gero ez zan zentratu, igual beste lanen bat eukiko du bideo artean. Enkargu hau pentsatu nuen, horrela planteatu nuen, plato batean jarri nituen peana batzuk, bikote bat eraman nuen aktoreak dianak plato horretara, eta jarri nituen bueltaka plato horretan nora ezean. Baina momentu baten, musukatzen hasten dira, elkartzen dira, musukatzen hasten dira, eta kamera plano sekuentzia bada, eta dago beti bueltaka. Eta iskina batean dago Gari abesten, eta tartean kamera bat dago, kamera VHS kamera zar bat, grabatzen ez, bakarri monitorizatzen Gari, eta ikusten dugu beste alde batetik, monitore telebista zar batean, nola Gari abesten nahi dan, eta kamera dago mugitzen, denbora guztian. Holako bat okurri zitzaidan, kroma erabiltzen, animazioa sartzen, irude animazioa sartzen, beste peana batzuk gehitzen fondo horretan, eta hasiera baten lan gutxi emango zitena, azkenean bilakatu zen, ez dakit egon itzan hilabete eta erdi edo, ala ere nahiko gutxi da indituten produzioekin konparatuta. Orduan, erabilitako teknika da irudi reala, kamera bat, laukan grabatzen duen kamera bat, Sony bat, nahiko ona, profesionala, arte derretan dauzkaguna, bide animazio tradizionala sartzen dut, animazio abstraktua ere sartzen dut, kritan eginda, eta irude animazioa Cinema 4D sortuta. Hau izango zen platoaren planteamendua ez, jarri nituen laupeana, 5. bat erdian, hemen egongo zen telebista, kamera hau egongo zen hemen Gariri begira, hemen Gari egongo zen abesten. Kromaren erabilera, azkenean beste fondo bat sortu nuan, hori izan detena, Cinema 4D, kontutan euki berda kroma iterako garaian argiztapena, eta
zinta karrozero erabili nuan markatzeko zona batzuk, kamera mugimendu horiek kaptatzeko zen mugimendu dan gero nik laude animazio horri mugimendu bera jartzeko edo ajustatzeko. Eta segeiago, kamera mugimendua buruz. Hasiera batean, ideia zan, dron bat sartzea eta dron horrek mugimendu bera, rotazio bera egitea denbora guztian plato horretan. Ze ez genuen nahi izan, koskak eta, azkenean, horrelako lurrantzekoa da, testura hau, hangoa ere, eta naizta planoa ematen duan, kamaran asko nabaritzen da dardara mugimendu hori. Eta dron batek, ez dauka dardara mugimendurik, ondo baldin badago, GPS-ak ondo hartzen baldin badu seinalea eta beti egiten baldin badu buelta behi. Hiru dronekin probatu genuen, baina ezin zan GPS-aren seinalea etzan iristen, justo telatu kapa txiki badago platoaren gainean, baina izan berda aire librean, edo nire lagun honek zeukan, irakasle bada, zaukan beste dron berezi bat, barruetan ere altzuen agrabatu, altzituena mugimendu batzuk egin, baina nik eskatzen niona zan gehiegi. Eta ibili ginen interneten begiratzen ikusitan askan grabazio batzuk, musikari batzuna eurak mugitzen dutela drona jotzen nahi dian bitartean, eta oso erreza zan, azkenean mugimendu zirkularrak iten ditu dron horrek, eta agindu ezberdinak ematen zoaz, eta oso ondo funtzionatzen du, baina dron hori erosteko sekulako lista de espera omen dago. Ni naiz oso aditua dronetan, baina dron bada, marka bat, punteroena, ez da ingarestia, eta horregatik dago kriston lista. Azkenean, hori, esan dizueten Sony hori erabili genuen, eta normalean olako travelin zirkularrak grabatzeko rail horiek erabiltzen dira, travelineko railak, baina guk olakorik ez geneukan. Hortaz, lurrean egin behar genuen, eta azken erabakia oso kutrea da, baina despatxoko zila baten gainean egin genuen. Eta etzan nahiko ondo gelditu zen. Kamera horrek estabilizadore bat dauka nahiko potentea, eta batzutan naiztan nabari dan kraketeo pixkat nahiko ondo gelditu zen. Kroma esan dizuet oso ondo argiztatu behar da, segero olako gauzak daude eta lan asko ematen dute, olako mantxa itzalak eta hor lan asko eukinuan gauza batzuk kentzen. Azkenean, baldin bada kamera mugimendu zirkular bat, kroma eta argiztapena denbora guztian aldatzen doa. Oso gutxi, baina aldatzen doa. Itzalak ezberdinak dira kamera mugitzen da nenean. Orduan, hor, afterren lan asko berri zanuan, horiek kentzen, eta oraindik amaierako emaitzan ere ikusten dira gauza batzuk, faio batzuk, baina, bueno. Eta hori, gauza guzti hauek, afterreko maskarekin desagertarazi behartzean. Gero, hau sartzeko. Hau dela animaziozko fondo hori esan dizuetena zinema lauden eginda, oso simplea, testura antzeko bat bilatzen, aurreko zena, aurreko peanen, benetako peanen testura antzeko bat, igual ez daka ez da zer ikusirik, baina bueno. Eta hori, bueno, oso simple, sortu kuboak, hor, Cinema 4D, eta gora eraman, eta behera, eta hau da, kritan indako elementu batzuk, ego batzuk pertsonaieri, ez dakit ikusi dezuten bideoklipa, baina pertsonaia horiek derrepente musukatzen hasten dira eta egal batzuk sortzen zaizkiez, abestiak esaten du, ez dakit zer, aingerua zara, ez dakit, holako
eta, bueno, romantizismo hori gora aipatzeko, inuan nolako ego batzu diseinatu, proba batzuk egin, eta uste dut honekin edo gelditu nitzala, eta gero pixkat robotiko bihurtzen ditut, momentu batzutan, horrelako estroboskopio moduko, estroboskopio, estrobo, ez? Edo, bueno, hola pixkat parpadeo batzuk sortzen. Bai, ez? Eta hau izango zen, tartean, jarri nuan, kamera mugimendu horiek egiten aizean bitartean, grabatzen eginean bitartean, bideoklip sekuentzia hori, jarri nuan proiektore bat, peana batzutara animazio abstraktua proiektatzen, eta euren gainean ere proiektatzen. Askotan ez da nabari, baina bai batzutan ikusten da nola dagoen proiekzio raro bat edo. Eta gero, animazio bera, inuan azan, sartu planoan bertan. Osa, tartekatu, han egongo baldin bazan kapa bat bezala animazioan, euren pertsonaien artean. Ez detekarri, osa, bideoklipa, pentsatzen ikusi dezutela, baina hau da animazioa, inuana bestiaren gainean. Animazio abstraktua da, inungo figuratibo gabe. Bai. Bai, biak initun, proiektatu nuan euren gainean, bai, bietarako erabili nuan. Bueno, oso zalea naiz animazio abstraktuana. Ez daskat lan asko inda animazio abstraktuan, baina oso zalea naiz baita ez dakit ezagutzen dezuten Punto Irraia festivala. Bartzelonako festival bat da, bakarrik aurkezten dira puntuta raiak edo figuratiboak ez dian animazioak. Eta, ezagutu nun festival hori eta aurkeztu nintzen horrelako animazio abstraktu batekin. Eta hor teknika oso ezberdinetako animazioak azaltzen dira eta oso interesgarriak dira hor dauden artistak. Aurkeztu nuan hartu ziaten lan batekin, ura eta akrilikoa deitzen da. Eta hor baita soinu banda ere nik inuan, nik grabatutako justo prozesua egiteko erabili nituen tresnak grabatu nituen, eta diala eskanerra eta impresora eta sartu nituen bideo horretan, film labur horretan. Gerora lan gehiago inditut, animazio abstraktuan inguruan, Donostia kulturak eskatu ziten Moneon Eliza, ez dakit ezagutzen dezuten Donostian, hola oso lauki txuri bat da, eta hor proiektatzeko eskatu ziten nire animazioak, eta inuan lan hori animazio abstraktuak eraman nituen, eta ezagutzen zuten nire lan batzuk, eta esan ziaten kontuz ze ekartzen dezun. Eliza bada. Orduan, esan nuan, abstraktuak eramango ditut, eta ingenuna izan zen, musika elektronikoa pintxatu zuan Zabalak, gero nire, bideoklip bat inion, eta baita
nire azkeneko film laburrean indu soinu banda, eta bere musikari nik irudi abstraktua jarri nizkion Moneoko elizan. Esan nahi dut honekin, animazio abstraktua ikustera bultzatzez zaituzte dela, ze ondo dago animazio teknika ezberdinak ikustera eta azkenean begirada berri bat sortzera zuen barruan eta hasta esperimentatzera. Nik guzti hauek kritan egiten ditut eta azten zera marrazten eta marrazki batek bestera eramaten zaitu eta da niri bizitza asko ematen dit. Ikusten dut, ze sortu deten derrepente ez? Noizbait ingo zenuten, klasean zaude eta irakasleari atendidu berrian zaude marrazten edo zer. Da sentsazio antzeko bat, edo zer marrazten aizeala, edo norbaitekin izketan eta baldin badakazu arkatz bat zaude zerbait edo telefonoz marrazten eta sortzen duzu zerbait ez dakizula nun amaituko dan. Holako sentsazio antzeko bada animazio abstraktua. Nire kasuan, beste batzuk badakite zein nahi duten eta hortara doaz. Kasu honetan da, forma batekin hasten naiz eta beste batera narama. Bai. Mapping edo proiektzioak egiten zuenean, zukarte arduratzen zara ere bai parte horretan, zu proiektatzen duzu, edo laguntzaile bat oskazu teknika hori mapping, parte teknika hori egiteko edo... Beti eukidet laguntzaile, beti dago tekniko bat zure pendiente, bera arduratu da proiektorea jartzeaz, proiektorean norabidea dana, baina gero ni egon naiz hor ajustatzen, hau Gasteizeko momentu hortan, ni arduratu nintzen. Moneon berriz, izan zen nik bideoa eman eta listo. Nik nahi nuan, nahiago dut, ni egotea eta baina haiek eskatu ziaten zerbait itxia eramatea ja eginda. Nahi gehiago gustatzen zait neu egotea pintxatzen musikakin batera, ze horrela performance hori ezberdina da eta igual toki ezberdinetan inber baldin badezu lan hori nahiago dezu ezberdina izatea. Zuzenekoen inguruan, kontzertuetan, hor bai ezberdina izaten zen, beti ni joan eta aldatzen ni joan, sekuentzia ezberdinak nitun, abesti ezberdinetarako, eta aldatzen. Geroken zazpik eskatu ziten, baitu ez dakagoen beste presupuesto, beti zu eramateko. Bakarrik azkenetako kontzertutan, kontzertu handietan, Iruñan, Gasteizen, olako festetan, eta horrela eramate ziaten, baina bestela nahi zuten ja, indako zerbait, eta nik ematen nien kontenidua, eta listo. Eta ez da zen, zergatik krita, eta ez dakit. Gratuitua dalako, Adobek gero eta diru gehiago eskatzen digulako, zuek dozenteak zeatelako, guk orain bertan, arte derretan, arazo hori daukagu. Ze ingo dugu, bigarren mailako softwareakin. Software libreakin segituko dugu, Adobek presio estratosferikoak eskatzen dizkigu. Orduan, presupuesto badakagu, eta ez dakigu, astelenean dakagu bilera bat, eta horre erabakiko dugu, baina seguru asko, erabakiko da Krita, Da Vinci, eta olako batzuk erabiltzea, eta igual laugarren mailako ordenagailutan, bai Adobekin segi. Hor, betiko arazoa dago. Nik lehenago erabiltzen nuan Tumbun izeneko softwarea, dala gehien zabaldua dagoena gaur egun bide animazioan, baina baita Tumbunek ere lizentziak diru asko eskatzen du. Eta Krita sinitzen erabiltzen, ikusi dut ondo funtzionatzen dutela, eta hori da erabiltzen dutena, eta baita dozente bezala erakusten dutena, eta nahiko ondo. Ez dakit hemen ze erabiltzen dezuten gaur? Animate edo hori? Bai. Blender. Bai. Ja. Karo. Bai. Blender salea naiz ere bai, adibidez Cinema 4D utzi nahi dut guztiz eta Blenderrekin jarraitu. Blender?
Bai. Ba hori da, asuntoa da, hori lizentzien asuntoa, eta, bueno, ja dinamika bat sortu detela kritakin oso ondo ni joana, eta Photoshop bera ere utzi dezaketa parte. Nik behar ditutan zereginetarako ondo datorkit, nahikoa dut kritakin. Soinuan Audacity erabiltzen dugu, beste software libre bat, fakultatean soinua ere ematen dut. Bueno, hau, Garin bideoklipa, ikusteko etxean. Zenba demora da? Joder. Vale. Azkar ni joa. Bueno, hau da, lehen film laburra egin nuana ofiziala, zinerako, I Never Talk About Politics, sortu nuan intentzio viral batekin, nire asmoa zan, hemen daukadan sekuentzia hau izango zan film hau, oza, etzan izango film labur bat, sino sketch bat, intentzio horrekin hasi nintzen, eta zan momentu bat, 2012 edo, ez dakitze izango zan, hor ziar, zan momentu bat eukinuala oso urte txarra. Lan aldetik, pertsonalki, ze aitari kantzerra topatu zioten, eta nire bizitzako krisi puntu eukideten handienean. Krisialdia zegoen, lanak gutxitu zen asko, kultura oso baju zegoen, eta politikoak lapurtzen. Orduan, izan zen nire barrutik atea zitzaidan gauza bat, politikoak gure garuna eta gure barruko esteak eta jarri nahi nitun, baina sketch viral bezala. Eta nire irakasle begobikariok esan ziten, ez intzazu film labur bat kontu honekin. Eta, horrela pentsatu nun, luzatzea, gidoia luzatzea, justo, aita hilda gero, nintzen Madrilera bueltatu nintzen berriz, eta Madrilen hasi nintzen master bat iten, Master de Cine y Televisión, Carlos III Unibertsitatean, pixkat reziklatzeko nere burua eta berriz ere martxan jartzeko gauza berriekin. Eta proiektu hau iten ni joan bitartean. Nere kurrikulum akademikoa ez da zehazki animazio formazio bat. Nire naiz egon animazio akademia baten, izan naiz bastante autodidakta. Azkenean, eukideten formazioa izan da, arte derretan jaso nuan animazioana, gero irude animazioa egin nuan Madrilen, ez dip eskolan, ez zitzaidan bat ere gustatu, ez irakaslea eta ez ikasi genuna, orduan irude animazioa pixkat baztertuta utzi nuan, eta gero junitzen postproduzio aldetik. Inuan beste master bat sala postproduzion de cine, hor After Effects ikasi nuan asko, hor sartu nintzen ja bideoklipetan eta ja gauza profesionalak iten, eta gero urte horiek pasata gero, bueltatu nintzen, itera esan deten master hori de cine y televisión asignatura pila daudela, maisu oso ezberdinak, gidoilariak, Borjako Beaga segon, oin ez dakit dagon, Enrique Urbizu zine zuzendaria segon, jende oso potentia segon, El Deseo Almodovarren ekoiztetxeko bere produkzioa ematen duan bat, Ester García, dala oso puntera, geneuzkan irakasle oso onak, baina hori abanikoa oso zabala zan, eta justamente animazioan etzan hitz egiten ezer animazioaz. Baina nik hau aurkeztu nuan proiektu bezala, amaierako proiektu bezala. Eskatu nien aldet segi animazioko lan honekin, eta bai. Eta aurkeztu nuan proiektu hau, eta proiektua ja pixkat gorputza hartuta zegola,
Kimuak era aurkeztea pentsatu nuen. Kimuak da Euskal Herrian dagoen, Euskadiko filmategia barruan dagoan banaketa bat, nola esaten da, elkarte ez, entitate bat edo, Kimuak deitzen da, eta Kimuakek urtero aukeratzen ditu Euskal Herriko 7-8 film labur munduan zehar banatzeko, banaketa bat iteko. Kimuaken hartzen baldin bazaituzte, heltzen den festival, zure lana heltzen den festival hortan, oso ondo begiratzen dute, apresio handiz begiratzen dute, filtro bat pasadu alako, ja, kalitate sello bat bezala da, Kimuak, eta festival askotan hartzen dizute. Zu bakarrik junda baino, kasu handiagoa egiten dizute. Orduan, Kimuaken hartu zuten, animatika bat aurkeztuta, pentsatu, komisio batek aukeratzen du hori, komisio hori izaten dira audiovisualetan espertuak dianak, nire kasuan egontzan Madrilgo Cervanteseko zuzendaria, ETBko zuzendaria, kontenidotakoa eta horrela. Ikusi zuten, soinu banda gabe lan hau, bakarrik hasierako erdia neukan eginda, erdiaren produkzioa, eta beste guztia, hemen ikusiko da, hau ja animatika. Oso zati, faltazan sekuentzia garrantzitsuenak zian, eta soinu gabe, eta hala ere hartu intziaten. Izan zen, kriston sorpresa, hartu zutela lana, amaitu gabe, neuzkan bilabete lan hori amaitzeko, sonorizatzeko, musika egiteko, eta ja uztailan ja egon bertzan inda, gero ja azten da ibilbidea Donostiko zine jaialdian aurkezten da, eta hortik aurrera iten du 2 urteko ibilbidea, jaialdi nazionaletan eta internazionaletara. Ibilbide oparo aukizuan, sari asko, 20 gora sari eraman zitun, eta 20 festival jaialditan, eta gonbidatzen zaituzte, ibilbidea egiten duzu kortoakin batera, Estatu Batuetan egon itzan, Latinoamerikan, Europan zehar, mundua rekorritu nuan aurkezten lana. Eta, izan zen oso zoragarria. Hemen jarri dizueten punto batzu, festivalak eta sariak hitz egin dut finantzazio aldetik. Finantzazioa ez nun eskatu, kasu honetan. Azken hain deten laburmetraian bai eskatu dut finantzazioa, ez diate eman. Zaila da horra iristea finantzazio, Eusko Jaurlaritzako finantzazioa sari naiz. Paradogikamente, neri ez diate eman, baina urten komisioan egoteko eskatu diate, eta komisioan baldimanago ezin dut eskatu. Holako gauza daude. Eta orain ikerketa batari naiz egiten mandian laguntzen inguruan, nire tesi doktoralerako, eta 82an hasi zian laguntzetatik ona, aber ze animazio egon dian, ze animazio baztertu dian, ikusteko pixka bat, animazio fikzioa nola egondan banatuta hori, eta genero aldetik baita. Kalifikazioan de pelikula espainola jarri dizuet, da sello bat eskatzen dizuena jaialdi askotan, hori ministerioak eman behar dizu, izaten da kalifikazioan de pelikula espainola por edades, eurek ministerioak erabakitzen du ze urtetik bera edo ze urtetik gora ikus daitekeen hau. Hemen jarri dizuet promozio aldetik kanpaina handia egin genuen, pegatinak, poltzak sortu genitun, azkenean gauza viral batzan, eta gero redetan, sare sozialetan jartzeko olako bineta batzuk egin ditun ordungo gertatzen aizian politikako gauzak jartzeko, bertako politikoena, Hillary Clintona sartzen da kortoan, baina Hillaryk ez zuen irabazi, eta sasan pronostiko bat bezala, etzan abete, eta justo izan zen Ameriketara deitu ziaten Carolina del Nortera juteko, eta
abioitik jaitsi nitzanean enteratu nintzan Trump aukeratu zutela. Eta han dane galdetze ziaten, zertarako, zeba azaltzen da Hillary. Eta, bueno, esplikazio danak emate. Hau Gabonetako Christmas bat, azaltzen diala refusiatuak odoletan Coca-Cola logo horrekin, bueno, pixkat konfliktoa bilatzen ere bai. Hor, Coca-Cola barruan azaltzen da, kubanuan, nola zan, Castro hilda, eta, bueno, bakoitzan erreakzioak, holako Goya sarietan egontza nominatua, orduan kanpaina bat sortzeko, Gipuzkoako diputazioak dirua eman ziten kanpaina hori egiteko DVD batzuk sortzeko, eta DVD horiedanak akademiko guztiei bidaltzeko. DVD horiek, azkenean DVD-a ez dezu ikusiko, orduan zijoazen libreto batekin akompainauta edo, eta libreto hortan azaltzezian indako marrazki danak edo gehienak. Eta ja izango zen, bai, bueno, hau da Urazpian Lore, bai. Esan behar da, galtzen ateratzen zehala beti, oza, dirua galtzen dezu, film labur bat eindakoan. Film labur bat, eta gaina kondizio hauekin, ez? Film labur bat iten dezun garaian da, benetan nahi dezulako zerbait kontatu, historia bat kontatu, eta gero, nola esaten da, aberazgarria da zuretzat, zure kurrikulumantzan, niretzat gaur egun ematen dizkit punto pila bat fakultatean, listetan nagolako, punto asko irabazten ditut, nire trajektoriantzako oso aberatza da olako jaialdi A nivela duten jaialdietan aukeratzea, orduan hor egiten duzu balorazio bat, eta presupuesto aldetik beti aterako zea dirua galtzen. Oraintxe, hau, saldu diot ETB-ri, ez dakit zenbat ordaindu dute, 1.500 euro edo ordaindu dizkit, hor da minutajean inguruan, ez du diru laguntzari jaso, IKA ez dut eskatu, ministerioko diru laguntzak ere daude eskatzeko, akorto realizado ere eskatu aldia, Eusko Jaurlaritzana ez du jaso, azkenean horrelako film labur batek oso zaila dauka, espaldin badezu eskatzen udaletxeari ere eskatu aldiezu, herriko udaletxeari, olako hiri baten, ez dakit, eta bakarrik baldin bazi joaz. Produktora baten laguntzakin baldin bazi joaz, da uzten diozu zure lan eskubide guztiak produktorari, eta errazago dauka dirua lortzeko produktorak, bakarrik joan da baino. Bakarrik baldin bazi joaz, azkenean balorazio bat egiten dute bai Eusko Jaurlaritzak, ea kapasa izango zeran lan hori aurrera ateratzeko, berez, badaukaten ere ibilbidean egiaztagiri bat inditutela lan horiek, baina azkenean produktoraren babesarekin errezago egiten dira olako proiektuak. Eta dirua berda ere musika ordaintzeko. Normalean olako proiektuetan animazio lan gile ezberdinak daude. Kasu hauetan ni bakarrik egon naiz. Eta hau izango da, azkeneko lana ingo detena nik bakarrik. Gomendatzen dizuet, hasieratik hasteko zuen ekipoa montatzen, eta bakoitzak bere perfila eukitzen, ze ingo duan argi lagatzen. Eta lantaldean errazago aterako dituzue lanak. Zuzendari bat nik uste beti behar dela, dana organizatzeko hori bai, bat edo bi, eta bestela lantaldean lan egin. Hori, esan detena, zaila da, olako proiektu bat aurrera ateratzea, baina satisfaktorioa da. Orduan animadeba hori nola egin zen, udaletxean... Animadeba festivala udaletxeak babestu du beti, animadebak bai jasotzen du, bai Eusko Jaurlaritza, Diputazioan diru laguntza, hasieran udaletxea bakarrik. Baina ez zara sortzaile, Bai. Bai, ni naiz sortzailea eta garai hartan autonomo nintzen. Ez dakit nora nahi desuna jau.
Udaletxeari? Ze udaletxeak berak eskatu ziten evento bat sortzearena. Eta nik esan nion, bueno, jaialdi bat egin dezakegu, eta horrela, baina orduan jaialdi horrek lehenengo edizioan eukiko zituen 5.000 euroko aurrekontua. Orain dazka 60.000koa eta aurten egin dugun aurrekontua ikusita 80.000ra iritsi gaitezke. Zen nahi dugu bai 50 urte izan dira orain animazioa zizala Euskal Herrian eta nahi dugu erakusketa bat jarri. Baina diru hori dana enpresa pribatuek, entitate pribatuek eta publikoak jartzen dute Eusko Jaurlaritzak, diputazioak eta Debaku udala. Eta SGA ere daukagu gurekin, eta EHU ere babesten gaitu. Hortuz, asko hasidan zea bada. Fin laburren asuntua beste kontua da. Fin laburren diru laguntzak beste komisio batek erabakitzen ditu, nahiz eta Eusko Jaurlaritzako kultura saila dan guztia. Bai, ez dakit galderari dakazuen. Bueno, hau nahi nuan pixkata saldu, baina, karo, hemen, hau da lehenengo freima sortu nuana, eta hemendik sortu zen beste guztia, beste film guztia. Bueno, filma sortu zen El País egunkarian irakurri nualako notizia bat, itxi zutela klinika klandestino bat Usera barrioan, Madrileko Usera auzoan, dela barrio txinoa, eta hor klinika klandestino horretan abortuak praktikatzen zian, eta bi mediku, sasi mediku atxilotu zituzten. Bi sasi mediku hauek lehen ere atxilotuta egon zian, eta ireki zuten klinika hau. Bueno, hor, notizia horretan, azaltzen zen baita oso txikian, como anekdota, neskatila bat bortxatu zuala bere aitatzakoak. Edo bortxatu zuala edo bortxatzen zuala, ez? Azkenean inorrez baldin bazan enteratu, izango zen igual habitual, ez dakit. Eta 9 urte zituen eta gelditu zen haurdun, ume hau. Eta, bueno, kortua horren gainean dihoa pixka bat, bi emakume irudikatzen ditut, nahiz eta batzuk esaten diatena, uste nuan pertsona berdina zala. Ez, bi emakume ezberdina dira, bat da ume hau, bestea da emakume, 20 urteko emakume heldu hau, bazartxino badauka Madrid zentruan, eta, bueno, hitz egiten du baita, nola emakume honek mutil bat ezagutzen duan ligatzeko aplikazio horietako batean, eta horri buruz ere hitz egiten du, haurdun gelditzen da baita, eta biak gurutzatzen dira klinika klandestino horretan. Umea aitak eramaten du klinika klandestino horretara, eta bueno, indizuet kriston spoilerra. Baina ez dudanaz jarriko. Bueno, eta hau da, bueno, diseinua, ez? Pertsonaien diseinua. Madrilgo toki ezberdinak, hauek bideoak dira. Hor azaltzen da, hau da Luna Plaza, Madrilgo Gran Bia atzean dagoana, da eszenatoki garrantzitsu bat film laburrean, ze bazar txino hori hor dago ubikatua, toki reala dira. Eta, bueno, gero Usera barrioan zentratu naiz asko, naiz eta fondoak asmatu inditudan, bueno, eta metroa, fondoak asmatu inditut, metroana ez, klaro, oso antzekoa da, baina gero hartu ditut Userako barrioko detaile batzuk, txino motibo batzuk, eta nire paisaira eraman ditut. Gero azaltzen da Fan House izeneko Madrilgo taberna bat, pub bat, kontzertuak iten dira, eta nik asko maite de taberna hau, eta hau hemen gertatzen da sekuentzia garrantzitsu bat, film laburrekoa. Hartu ditut Fan Houseko, marraztu ditut Fan Houseko gauza batzuk, eta, hau edia kapa ezberdinak fondo bat egiteko. Hau kapetan dago, eta gero kamera mugitzen dut. Hauek gain jarri egiten ditut. Eta jarriko izu eta azkar, hau da, kanpokaldea, ez dakit.
hau da barri ba... bueno, ere nahi nizuen azaldu, hau dala 3D, Cinema 4D indako fondo bat, eta nola ni joan gehitzen gauzak elementua, bueno, umea nola jartzen duten hoean, aita, eta bueno, nola gelditzen den amaierako sekuentzia, ez? Piskat azkar nigoa, hemen elementu ezberdinak, hau da retiro parkea, eta hauedia kapak, hori ulertzen da, ez? Kapa horiek gain jarrita sortzen da paisaia osoa. Hemen kortoan azaltzen den travelin badago, osea, nola esaten da? Paneo bat, hori da, paneo bat, eta paneo horretan, osea, hau da mugitzen dana manualki afterren. Osea, iten du horrela. Eta ikusten da hemen pixkat deformidade hori, baina gero gelditzen da, oso ondo, jartzen diozu desenfoke pixkat, eta dia truko batzuk, ez? Bueno, kolore paleta ezberdinak, erabili ditutenak, hau izango da aitaren animazio bat, nola gelditzen dan. Eta, bueno, hau nahi nizuen erakutzi, nola funtzionatzen duan multikapa bezala, ez? Lehengo animazio teknika multikapa hori bezala, baina afterren. Hau da, zenitalki ikusita, ez dakit ondo ikusten da, baina hemen daude kapak. Kapa ezberdinak, eta hau da ikusten dana, baina indet begira. Hau da ikusteko zuek kapa ezberdinak, hau indet montatu bideo bat, ikusteko nola dauden kapak jarrita. Ez nabaritzen dezute, ez? Osa, berez, kamera hemen dijungo zan. Osa, nola dauden zatiak, ez? Ez dala dana marrazten. Azaltzen dan zatiak, pixka bat gehiago. Gero, erabilideten beste teknika dala akrilikoak papelean eta eskaneatu. Hau da, simple. Simple, baina lana daka. Azkenean, lientzo txiki batzu dira, dina lau. Gero hau da, jarri dut nola antolatzen naizen ni karpetetan, ni. Nire ustez garrantzitsua da, karpetak oso ondo antolatuta eukitzea, referentekin, dokumentazioakin, gero sekuentziaka, planoka, storyboarda animatika hori beste alde batetik, eta hori, karpeta hori oso garrantzitsua da, bestela galdu iten gera, eta hori da guztia. Gero nakan asmoa, gehiago sakonduko nuan hor, baina kortua jartzean enoa, baina 4 minutu dira. Así que... Bai. Dia? Bale. Ez dakit galderari dakazuen, bestela lagatzen dugu hau hemen, da bani joa. Zuei. Espero interesantia iruditzia, eta, eskertzen dizuet.